Bueno, ongi etorri txirrindulariak web saiora, pasaren astean, azkeneko elkarrizketan, Peiola Berriak txirrindulari baten izena aipatu segun elkarrizketaren amaieran, eta beraz, oso arraz jarri segun, aste honetan, Xabier Berasategui Garmendiarekin izateko, eta noski Euskadiren denboraldia hasiera hitz egiteko, bere denboraldia hasiera hitz egiteko, eta Peiok esan zigun hortaz, pixkat ere buelta bat emateko. Xabi, arratsaldeon, denboraldiaren lehenengo zatia burututa, dagoeneko ekainean sartuta gaude, uda hasi da, eta zuk orokorrean denboraldi bikaina burutu duzu. Bai, atxaldeon. Lehenengo partea bukauta, ez guzan dezun bezala, eta generale pertsonalki nahiko balorazio ona. Horten helburu ezan pixkat hasieran lasaiago hastea taldeki lagunduz eta gero apiri aldea forma hoen harrapatzea. Eta pixkatu ala izan zen. Nahiko lasai hasi nintzen hasierako karreratan, Espainiko karrera, gero klasika batzuk ritmo hartzen juteko. Eta gero Alentejo, Itxinako itzuli horietan nire maila hoenen ikustete honintzela eta resultatu poli batzuk lortu. Geroz eta abiadura handiago lortzen ari zara sprintetan batez ere sartzeko, ez? Baleik, ez naiz sprinter konsideratzen, baina gire da baduketela abiadura puntu hori, nahiko ondo moldatzen naiz azken metro horietan kolokatzen eta nire aukera bilatzen. Eta azkenen karrera horietan oso sprinterren maila oso handietan ez, nire aukera aprobetxatu alizana. Martxoa apirilen garaipenik pixkat urrun, baina arratsa oso ona harrapatu zenun eta ez zinen top 10-etik ateratzen, Taiwan eta Txinako lasterketa horietan izan zinen, eta hor, puntuen bila, baina postuak lortzen, eta profesional mailako tropela dala, beti lortzen diala, beti dala zaila postu horiek lortzea. Bai, azkenen txoletetik hasi eta Txina arte, horrekin unratxa polit bat. Beti oso aurren disputa hortan, pixkat pena horrekin, gairapena beti gertu ikusi eta bezin lortu. Baina, pozik, azkenen zaila da beti horreotea eta berriz erratxa hortan segitzen badeu beti horre honen, joko da, seguro. Noiz ikusi duzu hurbilen garaipena aurten? Alentejoko hirugarren inu hasiera baten, edo eskalifikazioekin bigarren gau nintzen, igual horre esango nuke gertuna. Taldeek oso lan hona nintzen, perfecto utzi ziaten sprintatzeko, postu oso honen sartu nintzen azkeneko kurban, baina azkenen beste txirrindulari bat indartxua zan garbi eta ezin izan zen. Errez esaten da, hemen Olaberrian gaudela, baina Txinaz hitz egiten dugu, Portugalez, tokatzen dela, munduaren punta batetik beste ibiltzea, profesional mailako txirrindulari batentzat. Bai, egia da, azkenen aurten viajatzea tokatzen ari zaigu, bai talde osoi. Eta azkenen gaur egungo txirrindularitzak hori eskatzen du, ez? Puntu lortzea geroz da zailagoa da, geroz da karrera gehiago eta jumertzea, kanpon behiratu behar da ze lortu daiken. Eta Txinako karrera horiek hasiera baten asekiblego die puntu lortzeko, baina egia da azkenen talde asko ikusi duela hori eta karrera horietan nivela asko igotzen nahi dela azkenen. Puntua azkazu ezuek une oro buruan edo pixka hori gehiago taldeen eta zuzendarien kontua? Azkenen danok daukegu burun. Gaur egun txirrindularitza daun bezala talde guztik puntu morroka hortan sartuta ere bat. Guretzat oso garrantzitsua da, azkenen itzulia handi baten egon nahi baldin badegu hurrengo urten 30 horietan sartu barra daukeulako eta lan zaila da. Azkenen txirrindularitza asko aldatzen nahi da alde hortatik, baina azkenen beste Lan horretan zure gisako txirrindulariak oso baloiagarriak dira, azkarrak, sprintetan edo iritsera azkarretan sartu daitezkenak eta atzamarka puntuak hartzen zoaztenak, ez dakizun zenbat puntu azkazun duen txertan? Eunen bueltan uste nabilela, azpitik igual. Eta une oro, zure estrategia edo taldearen estrategia zurekin hori da atzamarka joaten, ez? Joatea. Azkenen nahiko perfil poliki dauket, puntu horien borrokan ibiltzeko, azkenen nahiko kompletoa naiz, eskaladorea ez naiz, baina goraka moldatzen naiz,
bisitasun puntua ire lehen esan da bezala badauket. Eta orduan karrera desberdin askotan aurre neoteko aukera dauket. Eta bai, zuk esan zuen bezala pixkanaka danetan arramazkatuz, puntu lortu. Orain, demoraldia erdibidera iritsi dela, más o menos, una sartuko garela, helburuak iritsiko dira, ikusi dugu taldeak World Tour hitzordu berri bat izango duela, bere ohiko eta aparte, Kopenhagen, sekaso prosarixetan eta World Tourretan sartzen garenean horria pixka gehiago esperientzia eta protagonismoa beste modu batea, ze puntuak edo emaitzak oso urrun geratzen dira. Bai, batez World Tour karreratan. Azkenen maila oso altu da, World Tour talde guzti egoten die eta zaila da emaitza on baldortzea, baina azkenen puntu asko egoten die baita horrelako karreratan eta Kopenhageko klasika hontan adibidez nik uste gauza politekin daizkela. Sprint bat izan da borroka hortan sartu daikeu, txirrindulari azkarrak ere bauzke bortako, eta aber emaitza politien lortu daiken. Darama zuen beste bideiatzeana, punta batetik bestea, beti etxea erdibide izan dik, baina jatenik gabe zaudete. Bai, nik uste ez doi dala azkenen txirrindularintzan alde gorrenetako bat. Viajeek, beti etxetik kanpo, horrek ekartzen do nekea baita, hainbeste viajekin, baina nahiko ondo eramaten du. Eta ondo eramaten da, Europan bitartean, Txinako esperientzia edo horrelako tokatzen direnean, hor nola kudeatzen dezue, hori interesantea da, nola kudeatzen dezue, bidai hori, entrenamenduak, ortegi aldaketa, Txinan uste 6 ordu direla aldaketa, beraz, hori hanketan buruan ere, gorputzak horrean nabaritu behar du. Bai, azkenen Txina Hainanen izan ginenen, izu esan 6 ordoien aldaketa notatu gendun. Hasieran jun ginenen, nahiko ondo iku ginen, azkenen viajekin oso nekauteritxe ginen, eta horario nahiko ondo sartu ginen. Baina, bueltako gehiago kostatu zitzaitela. Bueltauta gero horario berria oitzea, nekea, dana pixkat juntatu zitzaiten. Eta Frantzin eusken klasika batzuk aste bat gero, eta ez nintzen maila honen iritsi. Hondik osera bat errekuperatu gabe. Hor Txinatik bueltan eta Euskal Herriko itzulitik atera zen taldea Frantziako lasterketa horietan zezala beste pedalka batean, eta iguanen lortu zuen taldeak urteko lehenengo garaipena, baina itzulitik eta gero beste itxura bat eman du taldeak, hori ere ikusi dugu kanpotik nola, Frantzian Txomin oso ondo ibili zen, gero Asturiasen protagonista, Jordi irabazteak izan zela, gero Jordiren garaipena behira zen, taldeak itzulia eta gero, Txina eta gero, pausu bat eman du edo jokaera aldaketa bat izan du. Bai, baleike, azkenen itzulia bezalako karrera bat oso gorra da, mai oso altukoa, zaila da bertan emaitza hon baldortzea, baina azkenen oikorritzek ere beste puntu bat ematen dizu hurrengo karrera, eta ondo rekuperatzea lortzen baizu esfortzu hori, ikusi izan bezala, Txomin, Gotzon, Mintegi, hurrengo klasikatan eta hurrengo karreretan oso maila honen ibilizien. Mintegi aipatu duzu, izan genuen hemen, Mikel Errun Mintegi, demoraldi hasieran, biak atera zarete, azken urteetan laboralkutsatikan, eta biak emaitza oso onak, zuk esperientza pixka gehiago dakazu profesionaletan, bera baina oso ondo ari zarete moldatzen biak. Bai, egia da, laboraletik pasata nahiko azkar oiku gala kategori berri honta, eta nahiko emaitzak nahiko azkar hasi ginela lortzen biok. Baita izan daike, ez ginela, Mintegik uste 3 urte intzitula, ni berriz 4 laboralen, eta nik uste toire puntu positiboa dela alde hortatik. Ia egotzen zanen pixkat kategoria oitzea errezago. Nabaritzen da hori, 4 urte egiten da aficionatuetan, beste nola baiteko lasaitasuna edo nola baiteko heldutasuna dakazu hanketan. Hori nabaritzen da, orain hainbeste modan dago azkar batean profesionaletan pasatzea, zuek, aste motelago horrek beste puntu bat ematen dizue? Bai, nik uste baietz. Azkenen, bakoitzek bere denbora dauzke, bakoitzek bere progresioa dauke, eta nahi 4 urte afizionatutan nikek, ez uste kalte egin zitenik. Urtero hobetzen jo nintzen, eta nik uste nire maila honen iritsi nintzela
profesional mailara. Eta orain progresatzea tokatzen da. Hemendik aurrera, Kopenhaga aipatu dugu, hemendik gutxire izango duela taldeak, gero estatuko txapelketak, hor siakaso atxeden puntu bat, turra lehatzen duzuten taldeentzat, eta hau da. Eta puntuen presio horrekin, taldeari estutzea dago egokituko zaio. Bai, orain izan dezu bezala Kopenhaga eta gero Espainiko txapelketak, gero hilabetetxo bat ikuiko dut karrera gabe, probetxako dut pixka deskansago eta alturako konzentrazio bat izteko, eta guztuko karrerak lan hobena prestatzeko. Oso kalendario poliki dauket, pixkat behi daio naiz eta karrerak asko gustatzen zaizkiz, danetan aurren egon daiketen karrerak die, eta gogokin, bigarren parte hortako. Tokatzen duzu hori ze klasikoa lehiatze? Bai, han izango. Hori bereziena, ez? Bai, azkenen karrera poliki da. Nire lehenengo urten lehenengo hamarretan sartzeko aukera eukinun, txeko karrera da, nire perfileko korredore bat entzat nahiko poliki da, eta maila honen iritxezkio, emaitza polikoa da. Eta ibilbide berriakin aldare gustatzen zaizu? Jetxera biurriagoa dauke? Bai, egie da gortu egiten dola, deixente, ematen dona baino gehiago nik uste, bueltaro gaintza horrek. Baina, gustatzen zait, ezautzen dugu, gaintza ez da ingorra, pasadeike, eta jetxiera joko asko ematen du baita. Metatik oso gertu dau, eta... Horra hon daiteke gakoa, gaintzako jetxiera hortan? Jetxiera aurretik puskatzez bada, gakoa izango da, seguro. Bajada nahiko teknikoa da, eta jetxita gero metak... Oso hori uste zaitu... Etxekoaz aparte, gainera goi mailako taldeak izango dira, Miritz etorreta peskador ahi usten zaie karrera egitea. Zer azterketetan eskatzen dizu taldeak fokoa jartzeko udara begira eta emaitzak lortzeko. Tokatuko zaizu esiakaso berriz ere kanpotik ibiltza Europatik kanpo. Bai, taldea Txinan lanaiko laster izango da, uztai hasieran ustet, Kingai Lake karreran. Eta gero erabat konkreto gabe da uste daudela guendi, baina seguro kanpon Malasian eta izango diela karrera gehiago baita. Ni abuztu arte behintzat hemen Europan ibiliko naiz, baina gero ikusiko dugu. Eta azkenen hori tokatzen da, ohitzea, aldaketak joatea eta taldeak ere lan hori egin behar izaten du, pixka demoraldi hasieran behiratzen joatea puntuak nun bideragarriak diran. Udan, garaipenik etortzea dago, edo zaila izango da? Zuretzat, zaila beti da garaipena lortzea, baina, nik uste borroka hortan ibili daiketela. Eta guain arte erakutsi dut, ze karrera mota dien eretzatonak, zeinetan egon diketen aurren, eta aurren ibili hortan, biristen dan. Bide esaten da, batzutan txarrendularitza profesionala asko espezializatu behar dela. Zu afizionatutan hemen, lasterketa ezberdinak irabazi egin dituzu, azkarra, baina baita ere, adibidez, Baramien irabazi zenun, lasterketa gogorra dela. Profesionaletan gehiago espezializatzea tokatzen da, baina zu nahiko moldagarria zea, aipatu dugu, eta agian Euskal Herriko lasterketa batean, hori bezala irabazi edo hor egon zaitezke, baina baita ere etapa lagu batean, Txinan edo Vuelta a Espainian inkluso, sartzea daukezu. Moldagarritasun hori baliogarria izango zaizu. Bai, azkenean uste nire puntu fuertetako bat hori dela. Nahiko polivalentea naizela. Igo nahiko ondoiken dut, lehen esan da bezala, oso luze badie igual gehitxo izatengo da niretzat, baina nahiko aldapa motzak, pikok, ondo pasatzen ditut, eta gero, abiadera punta hori badauket. Eta nora begira lantzen ari zara, moldagarritasun hori edo espezializazio hori beti lantzea dago, eta zertan edo zer indartu nahi duzu edo nora lan egin nahi duzu? Bai, azkenen aurtengo denboraldin adibidez bi parte nahiko garbi izango dira. Hasierako parteen klasik asko Belgikan, Frantzin nahiko lauek dienak, eta orduan lehenengo parteako igual gehiago landu detela indarra eta ordekan ondo jutea eta esprinioi. Bigarren parteako buelta gehiago, aldapa gehiago izaten die normalen, eta saioko naiz, beste pare bat kilo saiago geizten, hobeto igotzeko, eta aldan, esprine mantendure aldana, baina Eti horeka profesionaletan, txerrenduarentzat pisuak ematen du horeka, ez? Asko galtzen badezu gora handi biliko zea, baina
geroz eta garrantzitsua den potentzia hori galdetzen duzu, eta asko lodituz gero, agian ordekan bai irabazten dezula, baina igotzerik ez dago. Bai, azkenen dana eukitzea zaila da, baina... Pogatxarre bakarra, hola. Bai, baina azkenen ekilibrioi bilatzea da kontu, nik uste beti eukidetela, nahiko ekilibratuta hoi, eta bai, bakarrean abera, pixkat ikutu txikik emango izkegula. Eta zer dakazu, buruan sartu eta denboraldia maiera bitartean? Ointxe bertan... Atxeen hartua, esan ezakezula, Bain, klasika hauek, politiek die, aurren ibili daikegu baita, talde politie eramango deu, eta gero, izan dutena, deskanso txiki bat uztail bukaeran berriz korritzen hasteko, eta hor karrera oso politie dauzke, eta gure horietan jarrita. Karra hauetan tokatzen zaizuela Euskal Euskadin bloke handiei aurre egitea, baina buruz buru ia hori ere seguro pixkat galtzea eragiten dizuela, ez izatea Bisma edo olako talde handien blokea, eta zuri batzuetan tokatzen zaizula Zeurokabuz Pro edo World Tour lastertetan Zeurokabuz tokia egitea. Bai, azkenen karrera guztietan World Tour talde asko egoten die, eta maila altuko txirrindularik beti irabazteko korredorek ematen dituzte, eta horien kontra borrokaitea zaila da. Baina, azkenen gure aukerak aprobetxa hor ditugu, eta aldan hoben hain. Aukerak pixkanaka agertzen direla punto pro, incluso World Tour lasterketetan, ez bakarrik Valenteixo bezala punto bil lasterketetan. Azkeneko galdera bota behar dizut, eta pasaren astean astu genula pei hori galdera egitea, baina hau ez aigu eskapatuko. Urtean zehar, txerrenduari edo elkarrizketatu guztiei aipatu diegu, txerrenduaritza profesionalaren testu ingurua edo ikusmira on bat izateko batzutan dirua hitz behar dugu, eta diru zuzenez gabe hitzein gabe bai gustatzen zaigu galdetzea. Ea zure soldatarekin, zure egoerarekin, Euskal Euskadin profesionala zaharela ja 3 urte, ea aukerarik duzun, zure inguruan, zure herrian, etxe bizitza bat erosteko dakasun soldatarekin, edo naizta soldata izan, ez dakasun aukera hori, ze Euskal Herrian etxe bizitza krisi handi badakau. Bai, egia da gaur egun arazo nahiko handia daula alde hortatik, gazteentzat geroz da zailagoa da etxe bizitza lortzea. Eta azkenen ez da urte bateko kontratukin ez dezu etxe bat erosiko, baina azkenen ahorratzen badezu eta ezakitzen bat urte izango dien, baina ahorratu ezkio nik uste sarrera bat entzat iristen dela. Gertatzen da ere, zu ohituta zaudela baserritara eta etxe bizitza bat txikiatuko zaizula, ez? Bueno. Eskerrik asko, Xabi, elkarrizketagatik, eskerrik asko zuei ere gure bideoa ikustagatik, eta horren arte, izan duntza. Bai, agur.